Gaur solasaldi bat izango dugu, elkarrizketa bat, eta elkarrizketatua dagoeneko Durango Irratiko estudiotan dago, bera Kimetz Iturralde da, Durangarra, eta Kirole irakaskuntzen ikastetxe publikoko kidetako bat. Kimetz, egunon? Egunon. Eta eskerrik asko, ona etortzearen, esan beharra dugu, Kirolenek Film Fest jaialdia antolatu duela, 4. edizioa dela aurtengoe, atzo martxan jarri izan, gaur ere arratsaldeko 7:00 aurrera, badugu zer ikusi eta zertaz disfrutatu San Agustin Kultur gunean. Bueno, hasteko Kirolen Film Fest jaialdia Durangon aurtengoa berezia dela, aipatu zenun prentzaurrekoan, agerraldian, ekimena aurkezteko prentzaurrekoan, pandemiak eraginda, ez, Kimetz, egunon? Egunon, bai, eskerrik asko zueri, niri gonbitatea arrenona. Bai, pizkat berezie izen da, pasan urtien egin gendun, baina beste formato baten egin gendun, pandemiak egiz izan, aktu kultural pilo bat bertan bera itzi dauz, eta aurten ibili gara pizkat korrika baten, bagen nuko zan lan batzuk pasan urtetik, eta altzatu zienien restrinzinuek, esan gendun, ontsa da garaize, eta venga, aurrera. Eta tokiko herritarrak protagonismo handiagoa izango da bi urtengo edizio honetan, ez da? Bai, azkenien, gupe gure izen dugu hurbildu bertako jentieri, natura kirolarekin zerikusia dukien film laburrak diez, natura kirol asko dauz gaur egun, bai, bizikletako batzuk adibidez hemen ingurukoek izen dela, bi pelikulakin joguz. Gero deko beste pelikula batzuk bai inguruko jendienak, baina adibidez dauzela grabaute Pirineoetan, ero Alpietan, bat adibidez dau inguruko jendie dauela, bat Herriosarra da, bestie Askoitxiarra, eta Japonen grabaute dau, baina hurbile diez, azkenien danak izen die Kiroleneko ikasliek. Eta gero dago bestalde batetik bai, irudi hori esan nabana, Juan Antonio Laredo, bera bai Donostiarra, hori 2019an ekarri gendun Ana Flor Marser, munduko txapelduna snowboardean, freeriderean, pelikula bat okia bana Alaban Save by Woman, feminismoa eta snowboarda sustatzen zabena, eta aurten hain urrin joen biherrien, ikusi dugu jaialdi hori bultzatzeko eta irudia zein dan, ero babesteko Juan Antonio Laredo dala, berak onja 85 urte dekoz. Kirol munduen egonda bizi guztia horrekin lotuta, egin dau piraguismo, joen da eskifondoko olimpiadetara, eta atzo botak endun erreportai bat beragaz, eta errekonozimendu bat emondo txagun, eta gaur okingo gu, ikusten jaialdia zer dan. Bertan gainera egon zan, Donostiarra izanik, Durangora etorri zan, eta 85 urte dekoz, zer moduz joan zen atzoko ekimena omenaldi txiki hori, ez dakit, unkituta ikusten nuen, edo ondino injarrak badekoz, 85 urterekin? Bai, injerra badeko, gero ganera etorri zin 3 generazio berakin batera, alabie, bere familiatikin babestute egon zan, da lan dabe berak pasinuaz bizitzen dau kirola, pasinu eta kristolako kintzaile bultzada hori emototza bai kirolari, dinotxut lehen konta dutxuten moduen anekdota bat, oinazte bete deitu notzan, ia zelan dauen pandemia eta gero, azkenen jende nagusi zeri gogorra bemotza horrek, deitu notzan abertzelan eguen, da berak ez osten oso ondo dauela, ointxe bertan bajatu dauela 6 lagun batzukin, 6 da Asturiasen dauen ibai bat, ez da egin nantzat, Pirauan bajatu dauela eta 16 kilometro deukoz, ordu pare bat ibili izan hor Pirauan, eta posposik euen, esaten dauen moduen, berantzako egun bakotxa erregalo bada, eta guzteta jakona eiken aprobetxa gure da, ogeratze jakona. Eta nik usteot, dekon vitalidadiegaz, 100 urtera llegoko dela. Ja, alandan ez, 85 urterekin eta horrelako praktikak egitie, ez da makala, ez da erraza. Bertan Durangon egon zan, berarekin berbaiteko aukeri izan zenuen, Kimetz, eta
Pozik, zein zan bere, ez dakit, reakzinu edo? Bai, bera pozik eta beti eskertut ez pausten esan errekonozimendu gaitik hogei bider ez pausten esan emon eskerrak eta azkenien ninaz berari emon bihotzia zenak eskerrak, ze nik emonotzan sari bat, baina bera etorri jaten, 3 CD karri ostezan, bat Piraguako urbizietako CD bat, beste bat okia bien erreskate bat Naranjon, horra Asturiasen, beste CD bat fondoko ikastaro batzuna, Kandantxuke, eta hau 79 urteko irudiekin. Eta honetaz aparte, lotura zuzenadeko kirol irakaskuntzekin, zebera unibertsitateko irakasli izendako da, eta bultzatua ban kirol artegaz, lehenengoko formakuntzak kirolarekin zerikusia dukienak, formakuntza horrek teknikariak formetako azkenien gu horretara dediketan kirolenen, eta berak ekarri osten lehenengoko bozetu, politikoki ero esan onartu, eta bertan bera geratu zen, baina gaur ikustu zuen nundauen kiroleneko indekoz ixe mile ikasle, eta horretan gauz, ikusi biogune da, nun hasi izan, ez? Azkenien olako jendie bultzatu da, gu oin hemen egotia horrek. Así que, nik uste dut zer eskertu badekotelanik, berak niri baino. Horre, beraz, Juan Antonio Laredo Mendizale Donostiarrak jasotako omenaldia, eta atzo, saririk izan ez da bien film laburrak ere eskainiri, ez da? Bai, okin gendu zen, gure formatu azkenien sarietara bideratute doi ez, baina badinotzut pandemia pasau dugu, pelikula batzu jaso gendu zen, sarituak baduzen, baina ikusi gendu nahi paimaiape bai beste pelikula batzukin debate asko gonzan ez, eta gure gendun aipamen berezi bat emon pelikula batzuri, horietako bazan Bienvenido a los Pirineos, lehena izen zala, horrek moten dauena da holan irudi batzuk Pirineoetakue, baina bertan agertzen da jendie neguko kiroletan esanguratzu ediez. Horra agertzen da adibidez Al filo imposible sortu daban gizon bat, La meteo que viene dala, pizkat eguraldia iragartzen dagoena eta eski estazioetan eta bebai bertan agertzen da, eta gero irudi batzu dekoz, eta egiten dau berba Pirineoeko lotura, ez, mendiaren deia, ez, ni moduko jendientzat. Gero beste urrengoko pelikuli izan zen Tripode Expedition, Alp, dala 3 neska diez, horregaitik Tripode, pelikula humorez beteta, emakumeen poderatua joten diela Alpietara eskaletako maila on bat, eta humore asko pelikula, ez? Eta hori bebai gure gendun eskertu. Eta 3. bat Iraitz Etxebarria, Basque Country Downhill Paradise, pelikula bat bera Espainiako jeitxiratako txapelduna izan da, bizikletan, eta pelikula bat hemen ekoiztutakue, bajada bat kristolako abiadura, teknikoa oso ona, eta hori bebai esanguratzu da, eta bertakue da ganera, tipue. Gero horrein genuen Juan Antonio Laredo hori errekonozimendu bat, berarien erreportai batekin, eta gero egin deskantzotxo bat, eta emon genduen La Montaña del Alma. Hemen enpresa bat dauena Zornotzan, egon dila Alex Txikonekin Pakistanen, eta hor eurek ekintzaile batzu diez, egin da bi dispositibo bat jendea topetako elur jauzietan, eta Nepaleko terremotoa eta gero hasi zien lantzen topetako hildakoak eta elur jauzietan ero terremotoetan, eta horren inguruen sortu da pelikula bat, eta hori bai emon gendun. Beraz, atzoko egunari dagokionez, pozik, ez? Jasotako emaitzarekin, partaidetza aldetik herritarrak urreratu ziren, beraz, ondo. Bai, azkenien gu honegaz bilakatzen dugune bebai da jendio hurbiltzie, ikustie lanak,
Durango egogaz bebai, sorrien gauz, ez? Durangoko udalaren babesa daukogu, gurogu Durangon olako gauzak egon daitezan, nik uste dut ni Durangarra izenez ganera eskertze hotela, ez? Okitia agenda kultural bat, eta uste dut iniziatiba hona dela, bideo txikien bitartez ezagutzera emotie jende baten lana, ez? Azkenien hemen fabrika dekoguz, mila gauza dau, turismo munduen Durango nik uste dut oinazi dela pizka bat mugitzen, eta ni nator zonalde batzutatik turismo askokue, ez dakit Andorra, ez, eski estazioak, kirolaren bitartez turismo aktibo horren mundutik, eta jende honek azkenean natura kirolak olako lekuetan lan egiten dago. Gaur barikue da, eta gaur arratzaldeko 7:00 aurrera, gaur gainera sari banaketa ekitaldi izango da, ez dakiz zelan prestatu duzuen? Bai, dekogu, 7:00 hasiko gara, dekogu 6 pelikula saritu, eta gero dekogu guk ekoiztutako erreportai bat, Nilofar Baiatena, Afganistaneko, saskibaloi taldeko kapitaina dana, eta aldein bihar izen dauela bere herritik, gerra kontu egaitik, eta honekin zer lortu gurogu, guk jaialdian bultzatu nahi dugu kirolaren bitartez balore batzuk, eta emakumearen presentzia hori eta inklusioa lantzen dugu pelikula honetan. Ez da natura kirola, beraz saskibaloiti dator, baina kirola da, eta balore horrek ezagutzera mon behar diez. Nilofar Baiat, esan duzun moduen, Afganistanetik ihes egin behar zuen emakumea, talibanak gobernura iritzi ondoren, hemen Euskal Herrian dau, eta Durangora bekarri duzu, edo Durangon begon da, ez? Bai, berak, gure launtzaietako bada Gaituz Esport, lantzen dauela kirola eta inklusioa, inklusioa kirolaren bitartez, eta berakin hizketan esan gendun, zer egin geinken, jendeak arazoak okin badoz grabetako pandemia momentuan jende batek, imaginau jende esklusioan dagoen jende bat, ero arazoren bat dekona, orduen hor ikusten dugu gehiago kostau izen dela, eta esan gendun, goi ez gube bai, gure baloreekin bat egiten, eta goi ez gube zozer sortzen. Orduen grabau gendun hemen Durangon irudi batzuk. Jakin alba da? Topau izen dugu, guretzako enklabi edienak, gu San Agustinekin horretan gauz, gure diseinu danak San Agustinen egin izen dugu, orduen San Agustinetik, Alde Sarrera eraman izen dugu, Andragunie berakutsi hotzau, eta gu Durangon, oin urte batzuk, gabiz bultzetan emakumeen irudi hori, eta gupe gurogu ipini gure are koskortxo bat hor, eta erun izen dugu Bizenta Mogel liburutegire, eta Alde Sarra, Andramari, Pizkat eikera gonbidatu duzue, eta aprobetsatu duzue herriz ezagutzeko, ez? Eta pizkat, ikusi egiten zer dan Durango. Esan duzu, erreportai bada, ez da? Laburtxu ez dakite, 5 minutuko edo, gutxo bera? Bai, dauz, irudi batzuk bera Kabuletik, artxiboko irudi batzu dauz hor, Kabuletik alde egiten dagoenien berak, kontetan dago, zer topago han, talibanak heldu zienien gobernure, eta gero bideratu izen dugu bebai, berak eta kirolaren bitartez ze onura ero zer ikusi dauen eta ze esperientzia bizi izen dauzen kirolaren bitartez, azkenien hona etorri da saskibaloi talde baten jolasteko asmo horraz, eta berakin entrenetan dago, orduen badauz irudi batzuk Bilbon berak entrenetan dauen lekuen, Durangokuek, eta gero kontetan pizkat, gure formakuntzari loturik, ia ikusten dan bera transmisore, kirolaren bitartez, bere ondoren gure ikasliek, segudeko ikasgai bat dala kirol egokitua, deporte adaptado, hor lantzen dugu inklusioa, eta bai eskoletarako eta indugune daulako erreportai bat, pertsona batena oso ezaguratzu.
hori izango da gaur arratsaldien, eta, bueno, jaialdiari amaiera emateko, elur gorritan, kamtzantka, hori Bai. alasken orduko Hori aldaketaren bada. ez. Hasiko gara lehenengoko, bueno, sari banaketakin, hor badekogu neguko sustraiak, dala snowboardeko film labur bat, gehiengue bai edetenan koiztute dau, baina bertako jendi dabe bai, hor bueno, gure irakasle bat dau, nire lankide bat, neguko kiroletako departamentukue eta snowboardrekue, tutore dana. Gero jarraitzen dugu bigarren pelikula bategaz Una y ninguna más, dala piraguismoko pelikula bat. Nepaleko irudi oso politek, sentimentuzko pelikula bat, dialogo badeko, nik uste dut jendieri gustauko jakola. Gero deko beste pelikula bat Eraso, dala bizikleta enduro modalitateko pelikula bat, Nafar basuetan eta grabatutakoe, bebai oso politen niri asko uste jate. Gero eten aldiz bueno, gure koizpena sartuko gu, Nilo Farrena, eta jarraitzeko hor dekoguz beste 3 pelikula. Bat da Reset, bebai Pirinoetan grabe dautakue, bertan agertzen da Ricardo Montoro, dala gia bat, mendiko eskiko gia bat, eta artista bebai, kuadro desberdinak pintetan dauz. Gero bebai dekogu, bueno, gero geratzeak beste 2 pelikula, eta azkena oso ezaguratsu da bebai, dala Japan, hemen agertzen diez ezagutzueten alen, askoiteko ikasle hau eta bestie da Herriosakue, eskaraikue, eta joeten die Japonera eta dakoz irudi batzuk brutalak. Kristolako edurre eta kontraste asko Japoneko gizarteagaz, ez? Fabrikak, bertako jendea, dana ordenatuta, alde batetik sartu, ez? Bueno, hori beha agertzen da. Eta gero niretzako oso pelikula hon bat eta, bueno, ez dakit, sentimentu, arrotasun motostena da Grina, dala edur gorospe, Donostiarra, nire ikasle izan dako eskikue, eta, bueno, gazti da, niri beguztuko jaten bera zer da bilen eiken oin, ze bera ez dugu okingo, bere gurasok etorreko die sarie jasoten, ze bera dagoen Austrian, Innsbrucken dau, ze dabil parte hartzen dau freerideko munduko txapelketan. Orduen, bueno, ja, bera entrenetan dauan, eta teknikaria da, ez da lan egiten eskiko irakaslero entrenatzaile moduen, baina bere bizitza eraman dau kirolera, ez? Hor dabil, pasan urtien ganera irabaziaban jaitxiera baten ez dakit Austrian bertan uste dut, eta bueno, agertzen die irudi batzuk, eta kontetan dau bere pasinu ez landan, txikitatik eskiatu dauela, eta bueno, pelikula polite da, eta ganera, bueno, arrotasun hori, ez? Esatu zule, ikasle bat, eltsie, hau heldudan lekure eta hor jarraitzie, bueno, ni posten nau, ez da gizelan esan. Ze bestiek adibidez, badiez bidaiak, eta, bueno, bidaietan grabatu izen da bena, eta izen da bena. Eta gero azkena, bazuk ezauzune, dekogu hor elur goritan, dala, katzanka, hau be arro sentitzeko pelikulia da. Durango aldeko diez. Bera grabatzen dagoena Iker, Piraguarekin zerikusi asko duko, igual mendiagaz eta holan ez, bideolanek koiztua, bertako enpresa bada, Donostin dauz finkatute, baina bertan agertzen dien eskiatzaileetako 3 kiroleneko ikasliek diez, eta nik lotura zuzena deko taurekin, ze 2 nire ikasliek izendako diez, eneko aurreko txea eta Jona Pestegia, hone bize zornotzako diez, eta beste agazdeko lotura zuzena, zen nire kintako da,
hemen Kurutxaga ikastolan nigaz ikasi dau, lagune, bai, Igor Bernaz. Igor Bernaz, bai, Bernaz. Eta bera bai, izan da kiroleneko ikasle, baina bueno, urte asko esatetut institutuen nirekin ikasi dau, lotura zuzena dekot, bera Kanadara joan zan, gia munduen sartu zan, pasioagaz bizi izan dau eskia, oin bueltan dau eta bueno, urtero aurkeztu izen diez, zauzten pandemia dala eta ez da bilaukin aukerarik grabetako, baina okia bien hau ekoiztuta eta ezin izan gendunez bota, 40 minutuko pelikula bat jarriko dugu, Katzanka, Rusiako holan area bat da, volkan batzutan eskietan, irudi oso politek, bidai poli bat, eta nik espero jendiari guzteti eta disfrutetie pelikulietaz eta jaialdi osuna. Eta zer esango zeunke Durangoko herrisei gaur arratsaldeko 7:00 ez dakite bueltatxo bat emoteko San Agustinetik. Esan beharra da, gainera eurten nobedadetako badala ez dala sarrerarik ordaindu behar. Doainik dala, ez? Bai, doainik jarri dugu, bainotzu dugu gurogune da gero eta jende gehiago erakarri, uste dut, doain ipinte horrek bebai ekartzen dagoena da, jende gaztiek parte hartzi ez, etorti ikusten zer dan, kirolene film. Pelikula dana diez naturarekin zer ikusia daukienak, errespetu zein de, pasioagaz egin da, eta edonok ikusi leik ez orduan. Zesango notzan Durangoko jendieri aprobetzetako aukera hau, eta hurbiltzeko gaur 7:00, etorri sartu eta ikusi baino ez dabila enbier, eta disfrutauko da bie. Ganera, nik uste oso formato erakargarri zedala, zediez gehien 7 minutuko film laburrek, orduen errez ikusten diez, ez da pelikula luze bat, igual gaztiek, kantzauen aldiezela pelikula bat ikusten hor sartute, laburre die, oso potentie diez, eta ganera dauz eipinite era baten, Japoneko hau oso irudi potentie dekoz, ez deko dialogorik, resetek adibidez bai, argumento badeko, danetari dau, publiko guztientzako da, eta nik hori izango notzien, 7:00 etorri kirolen film fest jaialdirez, nik uste dut bate baino gehiago gustoko jatzu eta errepikatuko duzu. Hori da, deialdi horrekin amaitzen dugu. Kimetze Iturralde eskerrik asko, Durango Irratiko estudioetara etortzearren, eta aurtengoe 4. edizioa izan da, baina uste dugu, eta datorren urteari begira 5. bat izango dugula Durango, ez? Bai, hori da esperantzie, hemen futbol entrenatzaiek esaten da bien moduen, partido a partido, ez? Lurretako egara, beti esatetzu, ortengo denboraldia zer, beti esatetzu, edur asko ingo dago, hau bardine da, espero gu baietz, gure intentzinue honekin jarraitzie da, baina bate daki, ez? Esperantza horrekin bukatuko dugu gaurko elkarrezketa. Kimetz, eskerrik asko, eta hurrengora arte. Eskerrik asko zuei. Disfrutau. Eskerrik asko zuei, eta hurrengora arte bai.